Heriotz bikoitza Olorue ondoan gertatu da bihar noan. Senarrak 67 urte zituen, emazteak 65, bien semeak astelenean aurkitu zituen hilik, ondoan pistola bat eta gutun bat zutela. Bertan zioten, beren buruaz bertze eginen zutela, arazo ekonomikoengatik. Arazo ekonomikoak dituzten lagunen zerranda luzatzen ari da etengabe, ez dute bertzerik entzuten Ipar Euskal Herri osoan lanean ari diren elkarte humanitarioetan. Prezioak igotzen direnez, gero eta jende gehiago korrelako elkarteetarat joan behar du, janaria edo jantziak izateko. Eta egoera minbera da, 3 milioi langabetuen muga gainditu baita Frantzian lehen aldiz, 1989-tik, hemen, Ipar Euskal Herria eta Biarnoa lotzen dituen Pirineo Atlantikoetako departamenduan, 52.400 eta 38 lagun daude lanik gabe. Azken 16 hilabeteetan langabeziak gora egindu gelditu gabe, bataz bertze langabetu bakoitzak 200 eta 50 egun igarotzen ditu lanik gabe.